Bueno, hemen daukagu optimizazio hareketetatik hirugarrena. 289. orrialdeko hirugarren hareketa. Bueno, hemen esaten digute, perimetroa 12 metrokoa duten laukizuzen guztien artean, zeinek izango ditu diagonalik txikiena. Claro. Guk zelan identifikatzen dugu laukizuzen bat? Euren neurriak erabilita, ez? Bat izango da X eta B izango da Y. Eta horiek biak emonez identifikatuko dugu zein dan diagonali txikiena duena. Gogoratu, bi ezagun agertzen direnean, beti eman behar dugute datu bat bien artean ekuazio bat ateratzeko. Eta kasutan da perimetroa. Perimetroa da alde guztien neurrian, hau da, batura parkatu. 2x gehi 2y izan behar dela 12. Hemetik aldugu idatzi ere x gehi y berdin 6. Vale? Bueno. Eta diagonalen luzera, hauxe, bai? Diagonala da Pitagorasen teoremarekin erro x berbi gehi y berbi. Orduan, zein funtzio erabiliko dugu? Ametik adibidez y bakanduta seiken x, vale? Geratuko da erro x karratu gehi seiken x berbi. Garatzen badugu hau, barrukoa, da x berbi gehi 36 ken 12x gehi x berbi. Orduan, f-ren adierazpena izango da 2x berbi ken 12x gehi 36. Kontuz, hemen ezin dugu ezer simplifikatu. Tentagarria izan, ezin dugu. Vale? Bueno, orain zein behar da? Funtzio honen txikien eskatzen denen, minimoa kalkulatzea. Noiz emoten diren minimoa. Lehenengo deribatu. Gogoratu, erroen deribatua dala barruko deribatua, zati bi aldiz erroa. Eta barruko deribatua da, lau x ken 12. Orain, noiz da 0 hau? F'(x) berdin 0 da lau x ken 12 berdin 0, hau da, lau x berdin 12, x berdin 3. Hau da, maximo edo minimo posiblea. Izendatzailean dagoena, naiz eta erroa agertu eta erro barruan agertzen den polinomioa noiz 0 izan, claro, funtzio honen definizio eremua kalkulatu beharko genuke. Vale? Deribatuan, bilatzen gabizena da, zein da deribatu honen zeinuak zeintu diren. Eta hor izendatzailean agertzen den erroa beti da positiboa. Edo ez da existitzen, edo positiboa da. Vale? Bueno, nahi badugu definizio eremua kalkulatzea, kalkulatu parkatu, ego genuke, 2x karratu, ken 12x gehi 36 berdin 0. Orain hemen bai aldugu simplifikatu. X karratu, ken 6x gehi 18 berdin 0. Vale, orduan, x berdin minus 6 plus minus erro 36 ken 18 bider lau zati bi, claro, hau negatiboa denez, hauze ez da inoiz 0 izango, beraz definizio eremua izango da herri, ze barrukoa x a 0 danean positiboa da. Vale? Orduan daukagu, hemen barruan dagoenak ez du hartzen inoiz 0 balioa, eta gainera erro horren balioa, hemen erroaren aurrian dagoen ikurra, ikusten ez dan ikur hori, plus da, beraz, izendatzailean dagoena beti da positiboa, orduan, f' aztertzerakoan, 3 baino txikago dan balio bat, adibidez 0 balio hartzen dugunean, goian minus 12 geratzen da, eta behian positibo, beraz minus geratuko da,
eta 3 baino gehiago danean 5 adibidez, 22 plus, zati plus, plus. Horrek esan nahi dau, f-ek eingo dauela, bera eta gora. Orduan, x-a 3 izan behar da. Vale? X-a 3 bada, i 6 ken x sana, bebai izango da 3. Horrek esan nahi dau, lauki zuzenen guztien artean, zein dan diagonali txikiena daukona? Bai, perimetro 12 dauketen guztien artean. Ba, perimetro 12 zentimetro duen karratuarena. Eta 3 aldeko